hainbat datu plazaratu ditu gaur Eusko Barometroak maiatza amaierako txostenean. Bertan, Euskal Autonomia Erkidegoaren estatus politikoaren gainean galdetzerakoan herritarren 48%ek estatu propioa eratzearen inguruko referenduma egitaren alde daude. Galdeketa eginez gero, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko herritarren 39%ek bozkatuko lukete independentziaren alde eta 34%ek aldiz kontra. 13%ak abstentziora joko luke. Datu gehiago, EH Bildu koalizioari botoa eman diotenen 80%ek bozkatuko lukete estatu propioaren alde eta beste hainbeste egingo lukete Eusko Alderdi Jeltzaleko boto emaileen 44%ek ere. Emaitzak ezberdinak dira estatu berria Europako Batasunetik kanpo geratuko balitz, kasu horretan 31%ek bozkatuko lukete independentziaren alde.